zergatik Txoron Beats eta zergatik 4-8-2-0. Txoron Beats sortu zen, tximas, lagun batek eskolan rapeaten soltaban nolako izen raro bat, da Txoron sortu zen. Basiak 2019 etxotez. 4-8-2-0, geure kodigo postala da, Lekitxoko kodigo postala. Horretxaitzik izen erreza, baina bueno, representa itxegu bai Lekitxo. Azkanian kuadrilla diferenteku gara, edade desberdin aukagu. Txoronek 17. Pentsatu dut. Imaginatzen dut la Lekeitiko kodigo postala. Hay que hacerlo pixkanaka. Hori da. Zein da zuen abesti gustukoenak? Nirea pertsonalki Mabela. Izan zen momentuagatik, uda parean izan zen, udako soinua zen, udan entzuteko soinua, gure herriko jaietan eta gure jaietan entzuten zen. Gainera guk egiten dugu musika estiloan, lekitxarrez. Entzungo dugu pixka bat Mabela. Bitxitau que subas aukera Delengo egun infijasini Ezbani leheno da ezin entera Esta bardina Esto subes a la gore. Nire aita Afrikan bizi zen Cabo Verden, eta ni udaro bertara joaten nintzen, da gutxinaka zure modura hizkuntza ikasi izan dut. Ez hain ondo, baina belarria eta ulertzen dut, baina berbetan oso motela naiz oraindik. Urtikin bertako musiki entzuten hasi nintzen afro eta oneri begustaten jako afro, da hori zezan gure intentzioa afro bat eitzi euskeraz, onarte ez teizelako hainbeste kanta. Azkanian nire intentzioa hori da. Euskeraz eitzia musika bat onarte ez da nahin, da niri gustaten jatena. Onarte behintzan nik entzuten musiki euskeraz ez da nire gustukoa izan. Baina hori da tipo gabizena lortu nahi izan. Zergatik da garrantzitsua zuretzat euskaraz abestea? Euskalduna garilako euskaraz eitzeu lagunen artean, da... Euskalduna izatea da ohore handizena. Baina euskara ez dakitenek zer gustutako zaie zuen musikatik? Nik uste ritmua eta no se ez da hitz. Ikusi etxen da, disfruta etxen doula, etxen. Gero, nik uste dut hurbiltasun asko erakusten dugula. Nik uste dut jendea identifikatuta sentidu daitekela gure musika entzuten, ze eguneroko kontuak abesten ditugu. Ulertzen da, Scott? Ez eunuka baina 70% porcentaje bai. Ez da gutxi. Ondo dago, oso ondo. Mi esker. Os. Zer da os? Barkatu, zer da os? Explika pixka bat. Japoniarrek arte martxaletan asko erabiltzen da. Eta osek esan nahi duena da, pertsona bati entzun diozunean zerbait esaten, ados daudela adierazteko japoniar hitz bat, japonetik dator. Eta asko erabiltzen da arte martxaletan zure irakasleari edo zure kidei errespetua erakusteko. Ikasten ari gara, pixka kulturak asko influenziak daukazue. Anuel! Scott, galdera bat. Bai, izango dugu aukera zuri galderak egiteko ere bai. Interesatzen zaigu zurea ere bai. Venga, prest nago, esan. Bai, prest zaude. Bai. Adibidez, badakigu zure abizen bategaitik etorri zarela ona, ezta? Bai, Nafarroakoa da. Zein da abizena? Zúñiga. Bai, badago futbol jokalari bat, kolombiarra ere bai, Zúñiga dena. Neymar lesionatu zuena. Que rompió la espalda de Neymar. Ese. Hori da. Debekatuta Brasilen. Zure Zúñiga abizena zuena, zer zen, zure aitita, mama... Nire aitaren bizena, nire ama eskozikoa da. Lekeitioko euskalkia erabiltzen duzue zuen letran? Zergatik bai edo ez? Errezena delako guretzako. Guretzat batua oso zaila. Egunerokotasunean lekitxarrez egiten dugu. Bai. Badal diferentziarik euskara batuan repeatu eta zure euskalkien repeatu artean? Imaginatzen dut bai. Bai, azkanean terminazioak eta hitzenak desberdina dira. Adibidez? Eta fonetika kontua ere bada. Azkenean, zuke jakingo duzu, ingelesa phonetics. Oso hizkuntza aberatsa da, eta nik uste dut, gure euskalkia, guk egiten dugun euskalkia, euskera batua baino aberatsagoa dela soinuak egiterak orduan eta rapeatzerak orduan. Eta nik hori garten dut behintzat, beste batuaz egiten duten beste pertsona batzuk entzuten ditudanean, baina batuaz ere jendeak oso ondo egiten du, Baina hori da, uste dut gure iritzia, no? Bai. Irakatzi iezarezu esaldi bat zuen euskalkien Lekeitiko. Zerbait garantzitsua.
eta erabiltzgarria. Txo, adibidez txo asko erabiltzen dugu. Da hori da, non horeri atentzinoia deitzeko. Txo, Aizu esatea bezala. O, como decir tío. Txo, Txo, txo. zer moduz, txo. Eta, Hori da. txo, txoron. Txoron, zer moduz, txoron. Vale. txotxo. Eta neska bada potxua esaten dugu. Potxua, Gutxiago potxua. erabiltzen da, baina badago bai. Lekeitiar sarra da hori. Bai, potxorra. Nola? Potxua. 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 Neskeri esateko. Bai. Eta euskalkia erabiltzen duen jende asko ere bai, ez bakarrik lekeition, hori nahiko, lekeitioko hitz tipiko bat. Janga, uretara saltatzea da. D-Z-A-N-G-A. Lekeition betitxik egon da musika asko. Zergatik? Gure herria oso aberatza musikan. Egia da. Bai, musika banda egon da beti, eta beti egon da instrumentuak jotzeko aukera eta saletasuna, eta koro bat ere badago, koro bat. Koro garantzitsua da, ospetsua da, Euskal Herrian. Bai, orain gaur egune ez dakite hain ospetsua den, baina orain dela urte asko joaten ziren Bartzelonara, Parisera, Erromara, mugitzen ziren. Gu gara gutxi gora bera lehengoak mikro batekin eta musika instrumentu gabe egiten dutena musika lekeition, hori egia da. Badaude beste talde batzuk ere bai, baina ez dago askorik, gehienak instrumentuekin dira. Txapelpunk izena du, taldea izena du, Txapelpunk. Top. Hau txikitan asko entzun dugu txapelpunk egia esan, Bai. Asko. Baina zergatik rapatzen ari zarete punkez? Rapeatzen izatez hasi ginen freestyle egiten, improvisatzen. Justo hementxe parkean, Lekeitioko parkean, gure artean freestyle batzu botaten, base bat jarri da pasatiempo bezala. Da gero beti egon da hori interesa musika kantak atarateko. Adibidez niri batalla de gallos edo hola neiata inbeste gusta izan, nazelako lakua, nahizago neure kanta propizuak egin, y no tirar beef. Beste taldeak ez dago bifak. Keba. Oraindik ez. Oraindik ez. Bueno, pasatiempo polita da. Zer da jende gehiago jakin edo ulertu beharko lukena lekeitioari buruz? Benetako euskalduna garela, eta nik uste dut gu ezagutu arte edo lekeitioko norbait ezagutu arte jende asko ez duela ulertzen zer den benetako euskaldun bat. Eta gero hemen, oraindik euskaldunagoak ere badaude, herri txiki asko dago gure inguruan, lekeitio inguruan, eta baina lekeitio bada euskera edo hizkuntzaren hastapen zaharrenak dituen herrietako bat. Euskera benetan hitz egiten den herri ez gutxi, asko, pentsa baino gehiago egiten da. Egia da, herrietan egiten dela, eta gu gara herri hoietako bat, oso herri garrantzitsua. Eta polita. Oso polita da, bai. Joan nintzen behin batean, eta nire ustez herri politien kostaldean da. Ai. Oso polita da. Gure herriko jaietan etorri behar zara, gure kontzertua ikustera, herriko jaietan, irailean. Iraian dago? Bai. Vale, bidali limusina, jacuzzirekin, eta... Todo. Venga, ping pong, presaudete. Dale. Chuleta a la Rain Parrian. Chuleta. McDonald's edo Burger King. Burger King. Burger King. Burger King. Marmitaco edo a la Chipirones. Chipiroiak. Marmitako. Ola garroa edo bacalloa. Hola garrua. Ola garroa. Bad Bunny a la Rauw Alejandro. Bad Bunny. No. Manuel Flor. Ondartza a la Mendia. Ondartza. TikTok a la Instagram. Instagram. Beserriko bizitza a la iriko bizitza. Baserrikoa. Iriko bizitza. Baserrikoa zu, Gotzon? Baserrikoa. Baserrikoa ere bai. Maite dugu. Nik irikoa. Antisocial. Antisocial zara. Atletik a la Reala. Atletitxo. Olentzero a da Santa Claus. Papa Noel. Olentzero da Mario Mingi. Guk lekeitiarrez hitz egiten dugunean, askotan, gauza asko, gramatikalki edo txarto esaten ditugu. Hitz asko hartzen ditugu espainoletik. Bai, adibidez. Hori esan duzuna komentario. Komentarizua. Hori, zua hori gehitzen diogu eta hori lekitxarra da, baina hitza erderatik hartuta dago. Saiatzen gara zaintzen, baina beti ezin da. Zer gehiago, adibidez? Ventania. Zer da, ventania? Ventania. Leioa. Window. Bai, leioa da, baina ventania. Guke postu egiten dugu eta ventania. Berez euskera batuan leioa. Bai, noski. Horrelakoak egiten ditugu askotan. Horregaitik igual zaila da ulertzea beti. Ez, nire ustez, hay que hablar como
hablas. Habla como hablas. Lo más importante es usas lo que usas, hablas como hablas. Haz tu propio estilo, tu propia música, tu propio arte en el idioma que hablas. No importa si es una mezcla o no, no tienes que ser perfecto, porque ¿qué es perfecto? Nada, ¿no? Hori. Hau da nire ustez. Munduko jende guztiak oraintxe bertan zu ikusten egongo balitz, zer esango zenieke euskeraz. Bitu, niri esaldi bat gustatzen ja Ruizma kantaten da bena. Gaur esetzi, bizar esetzi. Berdiro? Gaur esetzi, bizar esetzi. Zer esan nahi du? Hoy no te rindas, ni mañana ni pasado. Baina hor, jolasa egit. Ez ditu atzera, beti aurrera jeie. Basu eskun hartun da kontana zuzeote. Venga, Ruizma, ondale zen filosofea. Nirea... Irintzi bat zuentzat. Nik, nire oso simplea da eta ez nago oso filosofo orain, baina esango nien guztiok hilko garela. Bosi, oran, burura berriz etortuko, guztiok hilko garela. Berriro. Bai euskeraz, bai ingelesez, da bai guztiok hilko garela. Bai. Ez dut ulertu eunuko eun, baina imaginatzen dut zerbait polita da. Txalo bero bat. Bueno, lagunak, mi esker etortzeagatik, benetan. Venga. Oraintxe jarriko. Barriak gu, gaztiak pun, saliak etxepini baliak gu, ganian hau penia zi, gerria beti zabali begiak gu. Barriak gu, gaztiak pun, saliak etxepini baliak gu, ganian hau penia zi, gerria beti zabali begiak. Tabernan sartu, trago bat hartu, beste bat atzetik, da buruak galdu, popia esaldu, edo... Ping-pong blesekin, vale? Dale. Chuleta a la arrain parrian. Buah, arraina! Pintxuak a la hamburgerrak. Pintxuak! Zein pintxua gustukoena da? Tortilla! Klasikoa da. Baina kipuliaz, Bai. Toio, lekeitioko nera. McDonald's a la Burger King. Bat ere ez. Marmitako a la txipiroiak. Buah, tximinoiak. Olagarroa a la bakaioa. Olagarroa. Eminem a la Jay-Z. Eminem. Ondartza a la mendia. Buah, ondartza. Nork egiten ditu palabrotas gehiago. Euskal Amonak a la